Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur ekainak 13 osteguna, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Josune Azpirot izango dugu, biak bat elkartetik datorrena. Biak bat elkarteak beka bat aurrera atera du, Lauzango milaka irri izenekoa, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1926an besoa altxatu keinu nazia egiteari uko egin zion August Landmeserrek, Hitler buru zuen ekitaldi batean. Urte bat geroago, 1927an, Euskal agintariak Bilboko ebakuazioa prestatzen hasi ziren. Egun berean, baina 1953an, Armada Britainiarrak 20 zibil keniar hil zituen eta beste 13 mutilatu. Eta bukatzeko 1975an gazte frantziar batek bere buruari su eman zion Euskal Herriaren egoera salatzeko. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Europarlamentu berriak aldarrikapenen dekalogori kasu egingo diola espero du Nafarroko Ene sindikatuak. Loziseko langileak, konsumo prezio indizetik gorako igoerak eta lanaldia urtean 24 orduz murriztea lortu dute 112 greba egunen ostean. Nafarroko gobernuak baso sutea prebenitzeko, zaintzeko eta itzaltzeko plana eguneratu du. Landagarapenak 13,5 milioi euroko laguntzak deitu ditu nekazaritza sektorearen lehiakortasuna hobetzeko inbertsioak egiteko. 300 ikasle baino gehiago GR 225 egiten ari dira askatasunaren botilak martxan. Oilo lehendakari ordeak harrera egin die Olaben. Alfaro lehendakari ordea babesa adierazitie Aitamari itsasontziko tripulaziori eta voluntarioei. García Galdeano ikastetxe publikoa eta Ezkabako kiroldegia Txantreako biomasarekin bero saretik energia hartzen duten lehen eraikin publikoak. Iruñeko udalak diru laguntzak deitu ditu Iruñeko peinen jarduera irekietarako Sanferminetako kaletan jai giroa areagotzeko. Donestebe futbol taldearen eguna ospatuko dute asteburuan. 212 Mountains filma proiektatuko dute ekainaren 20an Elizondon. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, Arrosariako liburutegi publikoan arratsaldeko 6:00 irakurle taldeak Kiotxi Katayamaren maitasunezko oihua munduaren erdian liburua izanen du mintzagai. Jarduera haizegoat euskara taldeari esker eginda. Ostiralean, egun motelak kolektiboak bigarren jaialdia antolatu du Iruñeko Aintzina tabernan. Borla, Sex Tab, Beta Maximo dira arituko diren taldeak, eta ondotik DJ Senyora eta Landa-Landan. Arratsaldeko 8:00 aurrera izanen da eta sarrerak momentuan bertan 5 euroan eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak autokontsumorako megabatioen kopurua 12 aldiz biderkatu du 3 urtean. Industria eta etxebizitzek instalatutako potentziaren 70% hartzen dute, Irujok adierazi duenez. 31 milioi laguntzetatik 19 eman dira. 2021-etik 2023-ra 15,74 megabatioetatik 187,6 megabatioetara igaro da, batez ere teilatuetako panel fotovoltaikoekin. Foru erkidegoa aitzindaria da energia komunitateak sortzen. Argazki nagusian, usean 13 nota gainditu zuten 24 ikasle ditugu.
Titularrean errekorreko usea. Ikasle gehien eta gainditu gehien izan dituen selektibitatea izan da, 88,41. 124 onenek 13 nota gainditu dute. Eskuineko berrietan alde batetik, NBek gizarteriaren aurkako krimenak leporatzen dizkio Israeli. Beste alde batetik, Sánchezek ultimatuma eman dio PPri, botere judiziala ekaina baino lehen berritzeko. Jarraian, tuterako gerenteak 4 urtez jasotako laneko jazarpena salatu du. Beheko berrietan, batetik, Bianako printzearen historiaren ale historikoa. Bestetik, Gernikako jokalari profesionala den Irati Etxarri Munarrizen hitzetan, oso pozik nago, batez ere etxetik pixka bat gertuago itzultzeagatik. Diario de Navarraren titular nagusian, botere judiziala uztaila baino lehen berritzeko agindua eman dio Sánchezek PPri. Akordiorik ez badago, kontseiluak epaileak ez aukeratzeko legeak egitea iradoki du. Argazki nagusian, ikasle talde bat ingenieritza arloan lanean, atzo Nafarroa Arenan egindako jardunaldian. Titularrean, zientzia ereiten. Nafarroako 360 ikasle baino gehiagok parte hartu zuten STEM desafioaren lehen edizioan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Txinako auto elektrikoek muga zerga gehiago izatea nahi du Europak. Beste alde batetik, itxaron zerrendek 2 hilabeteko hobekuntza izan dute. Jarraian, Osasunak 37 fitxaketa egin ditu bere harrobirako. Azkenik, Ian Gillen hitzetan, beti egongo da roka bezalako zerbait eskatzen duen jendea. Goiko argazkietan 12 ikaslek aurpegia jarri diete nota disdiratsuenetako batzuei. Gaindituen errekorra Nafarroako usean, 98,4. Gara egunkariaren titular nagusian, Israelek zibilei kalte handiena egin nahi diela ondorioztatu du NBek. Nazio Batuen ikerketa batzorde batek nabarmendu du Netanyahuren gobernuak karta zuria eman diela bere segurtasun indarrei eta Gazako hondamendia aurrez pentsatua zegoela. Argazki nagusian, aurkikuntza baten aurkezpena atzo Bilbon. Andere, Karrantzako kobazulo batean aurkitutako 150.000 urtetik gorako neandertala. Erdiko 2 berrietan, batean, Bruselak 138,1 arteko muga zergak iragarri dizkie Txinako auto elektrikoei. Bestean, Atutxak esan du egitura arazoak dituztela eta beren eskaintza azaltzeko. Goiko berrian, Kanariar ibilbideak 45 minuturo migratzaile baten bizitza kobratzen du. Eskuineko berrietan, batetik, Jean Claude Betarrameko ikaslea izan zenaren hitzetan, Betarram eskola beldur erregimen bat zen. Bestetik, igoeraren ametsak ihes egin dio Eibarri, Oviedoren aurka huts 2 galdu ostean. Berriaren titular nagusian, Erik Ciotti buruzagia kanporatu du errepublikanoak alderdiak. Frantziako eskuinaren liderrak proposatu zuen eskuin muturrarekin bat egitea asanblarako bozetarako. Eta alderdikideak matxinatu egin zaizkio. Ciotik ez du kaleratzea onartu, baina behin-behineko ordezkoa hautatu dute jada. Ani Genebart. Argazki nagusian, Karrantzan aurkitutako giza hezurrak atzo Bizkaiko Arkeologia Museoan egin zuten aurkezpenean, Bilbon. Titularrean, Andere, Euskal Herriko gizakirik zaharrenetakoa. Gutxienez duela 150.000 urte inguruko 18 giza fosil topatu dituzte arkeologoek Karrantzako El Polvorin koban. Goiko berrian, lurpera garbi taldea sortu dute Gipuzkoan, kobazueletako zaborra garbitzeko. Beheko berrietan alde batetik NBren arabera Netanyahuk baimena eman du Gazan zibilei eraso egiteko. Beste alde batetik, Gernikaren suntxiketa oinarri duten sormen lanak aztertuko dituzte Gernikan. Jarraian Mozal legea, herritarrak zigortzeko tresna zorrotza. Bukatzeko, EBek ia 150ko muga zergak jarriko dizkie Txinako auto elektrikoei. Europako batzordeak frogatutzat jo du Asiako herrialdeko autogileek laguntza publiko handiagoa jaso dutela. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, gaieten produkzioa etenda dute langileek Bianako Mondelez lantegian.
Greba mugagabea egiten ari dira Bianako Mondelez lantegiko langileak. Ia erabateko segimendua produkzio lanean ari direnen artean eta txikiagoa bulegoetako beharginen artean. Enpresa batzordeko ordezkariek lan baldintza hobeak galde egiten dituzte. Eskuineko berrietan alde batetik Izaskun Arriararen hitzetan, espazio seguruak lortzea denon ardura da. Joan den asteburuan izan ziren Iruñeko Arrotxapeako jaiak eta auzo herri mugimenduak agerraldia egin du balorazio moduan. Eraso sexistak eta arrazistak salatu dituzte. Beste alde batetik, Gari eta Maldanberaren kontzertua ekainaren 27 atzeratu dute. Gaurko hitzordua 2 aste atzeratu dute ekainaren 27an izanen da kontzertua, arratsaldeko 8etan. Oko Andre Maria plazan izanen da, doako sarrerarekin. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, eguzkitsu egongo da eta eguneko tenperaturak nabarmen egingo du gora. Egunaren hasieran barnealdean lainogune batzuk sortuko dira eta behe-hodei hondar batzuk agertuko dira oraindik zeruan. Gainerako orduetan eguzkia jaun eta jabe izango da, nahiz eta goi-hodei fin batzuk agertuko diren. Goizean hego-haizea ibiliko da eta temperatura maximoak nabarmen igoko dira. Barnealdean 26-28 gradura igoko da eta 23-25 gradura itsasertzean. Egunaren erdiko orduetan kostaldean brisa altxatuko da. Arratsaldean barnealdean ere aldatuko da iparraldera haizea. Ostiralean arratsaldean eguraldia ezegonkortu egingo da berriro. Goizean ostarte zabalak irekiko dira eta giroa eguzkitsua egongo da, baina eguerditik aurrera hodei trinkoak agertuko dira eta zaparradak botako ditu noizbehinka. Hego haizea ibiliko da goizean, gero kostaldetik hasita iparraldera aldatuko da. Horregatik, iparraldeko maximoak 3-4 gradu jaitsiko dira, bereziki kostaldetik gertu. Hegoaldean, berriz, antzekoak izango dira edo apur bat altuagoak, batez ere Ebro bailaran. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Josune Azpirotzekin gaude, biak bat elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ongi. Bueno, lau zanko milaka herri beka atera duzu, ezta? Baina horrekin sartu baino lehen, ondo iruditzen bazaizu, goazen pixka bat elkartearen inguruan hitz egitera. Zer da biak bat? Biak bat elkartea, altsasun gauden irabazi asmorik gabeko elkarte bat gara, eta guk egiten duguna da animaliek lagundutako esku hartzeak. Hau da, txakurrekin terapia, hezkuntza programak eta aisialdi programak ere bai. Eta noiztik zabiltzate lanean? Aurten 13 urte beteko ditugu, 2011an hasi ginen, eta urte guzti hauetan ez da erraza izan, baina 13 urte betetzea oso ona da, ez? Azkenean proiektu bezala ilusioarekin sortzen duzu horlako proiektu bat, eta gaur egun martxan jarraitzea eta gauza berriak ateratzen jarraitzea eta ilusioa hor dago oraindik, bai, 13 urte ondoren. Eta zu sortzaileetako bat zara, ezta? Eta nola sortu zen hau sortzeko ideia edo? Gu psikologoa naiz, eta betidanik nire bikotea izan den Josurekin ere sortu genuen elkartea, batez ere bere ideia izan zen, ez? Bera txikitatik oso lotuta egon da animaliekin, beti hazi da animalia artean, ni galdiz beldurra nien txakurrei batez ere, nire familian nien dut aukera hori izan, baina bera ezagutu nuenean, azkenean oso lotuta dago animaliekin, eta bera betienik esaten zidan, ez? Bera txakurrezitzailea da, eta lotu barko genituela gure bi lanbideak, ez? Txakurrak eta psikologia, nik egia esan ez nubela argi ikusten hasieratik,
Horregatik ulertzen dut ere, jendeak batzutan ez duela ulertzen oso ongi zertan datzan gure lana, edo ze onura dituen, edo zergatik, ez? Orduan, bueno, azkenean, ulertu nuen, batez ere abiatuta nik animaliekin kontaktuan niregan izan zituen onura horiek ikusita, ulertu nuen nola nik hori eraman al nuen nire lanera, ez? Psikologiaren arlora, orduan, bueno, orain dela 15 urte hasi ginela, hemen gure sakanako elkarte batean, voluntario bezala, hor ikusi genuen pixkat beharra genuela, ez, espezializatzeko, formakuntza bat jasotzeko, orduan Madrilera joan ginen, eta hortik behin formakuntza jasotzean, elkartea sortu genuen, 2011an. Eta behin sortuta, nola izan zen prozesu hori gaur egun arte? Bueno, esaten duzunean, ilusioa duzu, baina askotan ez dakizu nola kudeatu horrelako proiektu bat, ez? Azkenan urteekin joaten zara ikasten nola kudeatu, orduan, poliki-poliki egia da justu hasieran, oraindik 2008ko krisialdia hor zegoela, guk irabazi asmorik gabeko elkartea izan da, diru laguntzekin eta ez, gaur egun bezala, lan egiten dugu, kasu horretan, beste egoera ekonomiko bat zen, eta, hasieran, lan asko egiten voluntario bezala, eta han eta hemen gora eta bera ibili ginen, eta boliki joan gara, bai diru laguntza jasotzen, bai administrazioarekin hitzarmenak egiten, gure proiektuak batez ere ekonomikoki, ez, aurrera eraman alizateko, eta, horrela ibili gara gaur egun, diru laguntza jasotzen ditugu, hitzarmen desberdina ditugu bai Nafarroko gobernuarekin, bai udaletxe edo gizarte zerbitzuekin, eta horrek laguntzen dizu, ez, aurrera egiten, eta batez ere parte hartzaileei edo interesa duten pertsonei ere errazago egiten, ze, gu egiten ditugun terapiak ere ez dira oso merkeak, azkenan guk terapian egoten gara psikologoa, txakurrezitzailea, txakurra, ez, dauzka onura asko, baina egia da ere, ez dela agian edonorentzat eskuragarri egon daiteken esku hartze bat, orduan horrek suposatzen digu lan gehiago, ze gu egiten duguna da, diru laguntza horiek jaso, gero kostu hori murrizteko, batzutan doako programa dira, programa edo kasuen arabera, eta orduan daukagu bi alderdi horiek, ez? Proiektu bezala eta gero sozialki ere konpromezu hori, ez? Azkenan zaurgarritasun egoeran dauden pertsona askorekin lan egiten dugulako, ez? Eta orduan, hor egiten digu lan gehiago egitea, baina gero egia da, ikusten dugunean lortzen dugula eta ze onura dituen pertsonetan, guzti hori ahaztu egiten zaigu. Eta zeintzuk dira honen helburuak? Ez dakit hasierako helburuak berdinak ziren edo eboluzioaren ondorioz aldatu joan diren, kontatu iguzu pixka bat. Claro, egia da urteetan hasieran genituen ideia edo proiektu horiek joaten direla atzen, eta orain gainera, ez, egiten ari garena hasierako proiektu horiek berriro ere berreskuratzen, ez? Guk 10 urte bete genituenean uholde bat izan genuen gure egoitzen eta dena galdu genuen. Orduan, 10 urteko ibilbide hori jarraitzea edo bertan ustea ere plantatu ginen. Orduan, orain aurrera jarritu genuen, batez ere jaso genuen laguntzagatik, ez, eta pertsona guztien, ez, laguntzarekin egoitza berri bat dugu, oso polita, eta berreskuratzen ari gara adibidez, proiektuak adibidez, baratze terapeutiko bat izan nahi genuen, eta orain ia prest dugu. Orduan, helburuak aldatzen joan dira, azkenean bizitzak edo proiektua, ez, joan da pixka bat aldatzen, baina nik uste dut misioa edo daukagun helburu orokor hori aipatu duana orain, ez? Gure jendeari ezagutzera emate alde batetik animaliek eta batez ere txakurrek zelako onura dituen gure ongizatean, ez? Askotan igual ikusten ditugu batzutan txakurren alderdi negatiboak, baina ikusi behar dugu ere gure gizartean eta batez ere egoera berezian dauden pertsonen bizitza kalitatea hobetzen lan asko egin aldutela. Eta aldi berean kontrakoare bai, ez? Nola guk lagundu aldugun animalien edo txakurren bizitza hobetzen. Orduan ikuste dut hori jarraitzen duela,
eta orain esaten dizudana berreskuratzen ari garela hasiera batean genituen proiektua baratzarena bezala edo beste batzuk, ez? Eta nolakoa da zuen eguneroko lana? Bueno, ordenagailu aurrean nahi baino ere ordu asko ditugu, sartzen ditugu, eguneroko lana ere gehien egiten duguna da, hori, txakurta ditugun animalien zaintza, ez? Txakurrak atera, behar badal albaitariaren gana joan, hori bidez ditugu kobaiak ere bai, orain garbitzen egon gara kobaiak horiek bat gaixo badugu hori horren zaintzak, animalien zaintzak, ordenagailu lana eta gero esku hartze zuzena, ez? Orain goizetan badaukagu helduei zuzendutako programa, orain saltzen ari dira kalean, orduan esku hartze zuzenak bai goizetan bai arratsaldetan, tarteka ordenagailuan eta geritzen dena animalien ongizatean, gero baita ere, administrazioarekin elkarlana ere hori garrantzitsu bada ere bai, sare sozialak gure lana ezagutzera emateko ere bai, zen ez da 15 urte eraman, batzutan oraindik ez gara iristen agian parte hartzaile guztiei, ez, edo familiei eta orduan hori gure lanaren difusioa horrek oso garrantzitsua da eta askotan, ez, denborara ematen du, baina ezinbestekoa da. Ordenagailu lanak hori memoriak, informea, diru laguntza da guzti hori, programak prestatzen eta gero, eskerrak txakurrak eta baritugula orduan batzutan paseo horiek egiteko hilu gara ez, nik aterako dute ez zukateraz, behar dugulako batzutan ere hori ez, naturara joan, paseo bat eman eta gero lan gogorrago ordenagailu lana jarraitzeko. Eta zertan datza egiten dituzuen formakuntzak? Guk begira, formakuntza jasotzera Madrilera joan ginenez, garrantzitsua ikusten genuen ere bai, hemen bertako ez Euskal Herriko pertsonak, hemen bertan izatea formakuntza. Orduan, terapiaz eta esku hartze programaz gain, formakuntzare egiten dugu, ez? Profesionalizan nahi duen zuzenduta. Orduan, hortar datza pixka bat, ez? Oinarri teorikoak eta pixkat kontatzea zindan olako proiektu bat martxan jartzea, ze oso polita da, eta gara gure lan oso polita dela, baina gero ere atzean lan asko dagoela, txakurren heziketa programan kudeak eta guzti hori eta profesionaltasunez egin behar dugula, ez? Eta txakur horiek edo animalia horiek beraien ongizatetik abiatu behar ditugula programak, orduan txakurren heziketa aukerak eta guzti hori oso garrantzitsua da formakuntzetan hori egitea, ez da txakur bat hartu edo zein ez, nire txakurra oso jatorra da, pertsonak asko gustatzen zaizkio, baina adibidez egoitza batera joaten garenean eta hor dauden beste egoera batzutan ez da, ez? Txakurretze zeinteke pixkat ere estresantea, formakuntzak garrantzitsua da. Orain gainera, aurten egin ditugu desberdinak, adibidez Txilen eta beste master batzuetan, ez? Ibili gara formakuntzak egiten eta udan egingo ditugu intentsibo batzuk, ez dugu inoiz egin eta ia esan oso erantzununa izan dugu. Uztailean egingo ditugu eta etorriko zaizkigu etortzen dira Euskal Herri osotik Altsasura formakuntza horiek jasotzera. Eta elkarteak orokorrean ze harrera jaso zuen hasiera batean eta ze harrera dauka gaur egun? Jendean ikuste dut, hasieran hori etzekila oso ongi zertan ari ginen, agian ez dago dituta jendea zure lanbidea izatea ere alderdi sozial bat, ez? Azkenean gu daukagu konpromezu sozial hori, dauden behar sozialak gure beharrak bezala hartzen ditugu eta nola asetzen ditugu, nola egiten dugu, gure lanaren bidez, ez? Orduan jendeak ikuste kostatzen zaiola ulertzea ekitzailetza sozial hori, nik uste dut ongi hartzen dutela. Ez? Batzutan ateatzerenean hori telebistan, beste dutan, zelako lana egiten duzuen, ez? Azkenan guk egiten dugu guregatik, baina ere gizarte osoarentzat, ez? Badakigu guk mundua ez dugula aldatuko, baina baina dugula Altsasu, Sakana edo Nafarro, ez? Euskal Herri mailan, proiektu honen bidez, aukera berdintasuna eta justizia soziala ere lantzea. Orduan ikuste dut, jendak ongi hartzen duela, ez? Jakingo dugu zehazki oso ongi zer egiten dugun, hori ez dakit da, dakagun beti
ulertzen duen, ala ez oso ongi zer, baina, bueno, orain gainera egoitza berrian gaudela Altsasun bertan komunitatean, nahi dugu ere ikustea, gure aldamenekoek ere bai, gu hemen egotea ere onurak dituela, etortzen direnean pertsonak gure egoitzara, azkenan sortu nahi dugu Altsasu bat, inklusiboago, eta horrela ere, bueno, pues, beraik ere daukatela zer egiteko, eta, bueno, beraiek igual, jendeari, Altsasuko jendeari edo galditzea ere ongi legoke ere, bai. Animaliekiko sentiberatasuna hazi da azkeneko urteetan eta hazten doa, eta hori nabaritu egin zuen elkartetik. Bai, egia da jendeak baduela orain beste ikuspuntu bat, animaliekiko ere bai, gu saiatzen gara, nahiz eta agian gure elkarten helburua ez izan, lehen egin diazun galdera, gure helburua ez dugu adibidez txakurren adopzioa edo txakurrenganako errespetu guzti ez dugu helburu bezala, eta arraroa da, ze urte askotan iritsi zaizkigu txakur asko, eta batzuk gelditu dira gure taldean, ditugun gehienak izan dira adopzioak, arrazako txakurra dira, baina horrek ez du esan nahi arrazako txakurrak ere bai, abandonatu egiten direla edokatuak, eta ez da gure helburua izan, eta nahiz eta urte hauetan asko egin dugun hori, txakur edo animalia hori bigarren aukera bat, hirugarren aukera bat, eta guzti horretan ere lan egin, ez dugu helburu bezala. Agian urrengoan, buelta ematen diogunean gure helburuei edo gure estatutuei agian jarri behar dugu, baina berezia da, asko egiten dugu, baina ez dugu helburu bezala. Eta bekara bueltatzen, zertan datza beka hau? Bueno, guk orain dela lehenengotariko programa bat izan zen Lauzango Milaka Herri programa, behar berezia dituzten haur eta gazteentzat terapia programa bat da. Ikusten genuen, batez ere haurtzaroan, gure formakuntzagatik, espezializatuta gaude haurtzaro eta gaztaroarekin lan egiten. Nahi nazen hemen Sakaran bertan horrelako eskuhartze espezializatu bat izatea, askotan herri txikietan bizi garen, beti Iruñera joan behar dugu edo zen gauza egitera, nahi genuen orain honekin kontrakoa hemengo familiek gertu izan dezatela horrelako eskuhartze bat, ikusten genuen aurre izutako terapiak ohikoak zirela eta honek onura asko izan zitzakeela, Orduan, orain dela nik uste 2015ean edo sortu genuen programa, eta programa honetan, klaro, esan dizudan, azkenean baliabide asko daude, onura asko ditu, baina egia da, profesional desberdinak gaudela, eta izan daitekeela agian beste esku hartze bat, baino garestiago, eta edonor ezin duela agian ordaindu, batzutan beste behar batzuk daudelako, edo beraien egoera sozioekonomikoa ez delako nahi bezalako orduan. Urte hauetan lortu ditugula hitzarmenak gizarte zerbitzuekin. Eta horrek ahalbidetzen du egoera sozioekonomiko zailan dauden pertsonen parte hartzea. Baina beti genuen buruan, batzuk oraindik gelditzen dira kanpoan ere bai, genuen buruan bekak sortzea. Ez dugulako nahi, nahi duten eta alez duten, ordaindu alez duten familiei kanpoan gelditzea, Orduan, orain egia da egoitza berritik gaudenean, eta dena galdu genuen momentu horretik, ez ditugula pentsatzen, igual ez da aterako edo, ideia bat badugu, aurrera eramaten dugu, eta gero ikusiko dugu ateratzen den ala ez, bai? Gaude pixka bat zentzu horretan, gaude eta orduan zen genuen, guazen saiatzera berbekak lortzen dituen, eta orduan, bi enpresek lortu dugu, bi enpresek zuzenean, bakoitzak beka baten dirua jartzea, bat da Brenda, janari Nafarroako, gainera bila Nafarroakoak, Nafarroako txakurretakatu janaria sortzen duen enpresa bat da, eta hasieratik oso prest laguntzeko, bekena proposatu genion, eta baietz aurrera, orduan beka bat da Brenda beka, eta bestea da Does SL Construcciones, ere Mutilbako beste enpresa bat, konstrukzio enpresa bat, eta ere beti dago prest laguntzeko, gauza bera, bekena aurkeztu genion, eta baietz aurrera. Eta beste beka erdia, mikrodoaintzen, migranodarena
.comen plataforma horretan, zen, bueno, agian jendeak ere ezin du agian beka oso bat eman, baina agian 10 euro jarri nahi ditu, eta azkenean denon artean lortu aldugu gutxienez beka erdi bat, ez? Eta mikrodoaintzen bidez, lortu dugu beste beka erdia. Orduan, bueno, hori zen gure helburua, bi beka erdia lortzea, eta lortu dugu, orduan, pozaren pozez gaude, bai. Eta egiten daen lehenengo aldia da, hau. Hori da, lehenengo deialdia da, bai, lehenengo deialdia da, eta hori printzipioz, ekainaren 3-14 zen epea, baina aste bat gehiago luzatu dugu, hurrengo ostirala arte, ekainak 21 arte, ekaina oso hilabete komplikatua delako, eta claro, familiak daude oraintxe bertan, ez, ikasturtea bukatzen ez dakit zer uda, orduan, claro, familiei zuzenean betetzen dute, eta, bueno, aste bat gehitu dugu, familiak ere lasaiago ibiltzeko, ze badakigu nola daude. Eta hau izango da lehenengo fasea, ez? Eta gero ze fase gehiago izango ditugu? Hori da, lehenengo fase izan zen diru bilketarena, bigarrena deialdia zabaltzen dela, eta gero uztailan orain jasotzen ari gara da guztiak, eskaera guztiak, baremo bat daukagu, adibidez, beste familia, beste aurren bat behar bereziak izatea puntu gehiago ditu, edo landa eremuan, 8.000 biztanle baino gutxiagoko herri batean bizitzeak ere bai puntu gehiago ditu, orduan, bueno, badago oinarri batzuk daude, noski egon behar duten bezala, publikoak direnak, eta, bueno, baremoa aplikatuko dugu, eta baremo horrekin baterako zaizkigu, hiru beka hoien onuradunak, eta hori uztailan aterako dugu zerrenda, eta berez terapiak, hori dira, beka bakoitza hori 12 saioko terapia terapia saioetan parte hartzeko aukera, izango da ja hurrengo ikasturtean, 24-25 ikasturtean, 3 hilabete batez jasotzeko terapia. Izango dira denak Altsasun, nahiz eta familia agian Iruñekoa izatea, hori, konpromezu hartu beharko dute Altsasura etortzeko gure egoitzara. Eta badaude irizpide baztertzailerik? Baztertzailerik, agian beste beka bat jasotzea, eskubartze hauek jasotzeko beste beka bat ere izatea, eta oraintxe bertan, harrapatzen dauzu pixka bat horrela, ez dakit oso ongi egon badaude, baina suposatzen dut ere bai, adibidez, imaginatu animaliekiko erasoren bat historia ez izatea, hori ere baztertzailea litzateke, baina, bueno, printzipioz nik uste beste antzikoren beka bat jasotzea, edo, bai, zer daude beste familia batzuk, nazionalki agertzen diren beste beka batzuetan, gure programaren beka, gure programan saioak sartzen dituztenak, horrean jasotzen ari bazara, estatu mailan gure programarako beka, ezin duzu beste beka bat jaso, beka hau behintzat. Bueno, Josu, nila bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait utzi dugun? Ez, bueno, jendeak ikus dezala, edozein duda badu, formularioa, online formulario bat da, galetegi bat da, ez ditu paperak aurkeztu behar, ez dugu paperik jaso, baizik eta beraik bete behar dute formularioei, eta betetzeko, bueno, agian ez dute inoiz planteatu horrelako esku hartze batean parte hartzea, edo bai planteatu dute, baina ezin dute ekonomikoki parte hartu, orduan animatzea eta betetzea, bueno, aukera, ezetza badute, orduan aurrera intzega, proba ezatela. Bai, eta edozein duda gurekin jartzeko kontaktuan, bai, telefonoan edo korreo elektronikoan, bai, posta elektronikoan. Primeran, bueno, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen ekimen polita gurekin partekatzeagatik, eta oso ondo segi. Bai, mila esker. Agur. Goazen orain parlamentuko galderekin. Nafarroako parlamentuaren jokabide kodea
aztertu eta egokitzeko ponentzia bat sortzea onartu da, eta honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Parlamentuko erreglamenduak 26.2 artikuluan argi ezartzen du agindu bat, eta agindu hori da erreglamendu batzordeak jokabide kode bat onartu behar duela, eta jokabide kode horrek jaso behar ditu gutxienez interes gatazkak, bateraezintasunak eta gero parlamentariek egiten ditugun jarduera eta ondasunen aitorpenen ondorioak guzti hori erregulatu behar du gutxienez. Eta horien urraketen aurrean ere, ze prozedura ezarri behar diren ere jaso beharko luke jokabide kode horrek. Eta orain hori egiteko, jokabide kode hori egiteko, ponentzia bat onartu berri dugu, eta ponentzia bat azken finean da, epe batez horretaz aztertu, eztabaidatu eta albada adosteko foro bat sortu dela, eta alde horretatik positibo baloratzen dugu, iruditzen zaigulako azkenen honek gardentasunean lagundu dezakela, eta nolabait parlamentarion interes gatazkak eta nolako gauzak arautzeko eta horien urraketen aurrean ze prozedura ezarri behar diren balio dezakela, beraz gure balorazioa positiboa da, beti ere gardentasunaren alde gaudelako eta horretan aurrera egitea ongi iruditzen zaigulako. Jokabide kodea zer den eta zer ez den argitu nahi nuke lehendabizi iruditzen zaidelako azken aldian pixka bat behar bada nahastu egin dela zenbait eztabaidetan. Jokabide kodea ez da eztabaidak zuzentzeko kode bat. Horretarako reglamentuak, lehen aipatu dudan Nafarroako parlamentuko erreglamenduak 93. artikuluan eta aurrera ondorengo artikuluetan hori ezartzen du. Jokabide kodea ere ez da parlamentariek erakutsi behar dugun errespetua edo ordena zuzentzeko mekanismo bat. Hori ere Nafarroako parlamentuko erreglamentuan dago 23. artikuluan eta ondorengoetan. Gainera iruditzen zaigu guzti hori zuzentzeko figura bat badagoela, dela parlamentuko lehendakaria. Eta lehendakariaren bete beharra da nolabait parlamentuan ordena eta eztabaida termino normaletan garatzea, ezta? Azken aldian egia da, irain asko ikusten entzuten ari gara, jokabide oso desegokiak, oso bortitzak, eta kaso askotan gure taldearen kontra ere jasotzen ari gara, eta ikusi besterik ez dago, ostegunero dauden plenoetan bideoak publikoak dira, web orrian sartu eta ikusi aldira, eta ikusten da nola ostegunero ultraeskuinak batez ere zenolako irainak zuzentzen dizkigun. Guzti hori zuzendu daiteke parlamentuko erreglamendua aplikatuz, eta horretarako lehendakariaren betekizuna da. Jokabide kode hau beste gauza bada. Honek gardentasunean nolabait parlamentarion lehen esan bezala interes gatazkak eta honelako kontuak nolabait erregulatzeko balio du. Eta kasu honetan, esan bezala gu gardentasunaren alde gaudenez, horretan aurrera egiteko asmotan gaude. Jokabide kode honen abia puntua egia esan ez zaigu egokiena iruditu. Izan ere maiatzaren 24an parlamentuko lehendakariak prentsa aurrean aurkeztu zuen zirriborro bat. Zirriborro hori etzen aurretik partekatu izan beste taldeekin, etzen hausnartua izan elkarrekin, eta formaldetik zitzaigun modurik egokiena iruditu. Edukieri dagokionez, esan beharra dago, parlamentuko zerbitzu juridikoek presatutako zirriborro bat dela, eta zirriborro hori ere iruditzen zaigu ez dela Nafarroako baldintzetara edo hemengo errealitatera ongi egokitzen. Europako parlamentuko kodetik hartutako gauzak daude, han adibidez lobiak daude, lobiak erregulatuta daude, horien inguruko gauzak ezartzen ditu, eta beraz iruditzen zaigu lehen aipatu dudan reglamenduko 26.2 artikulu hortan dionetik asko urruntzen dela zirriborro hori. Guri alari iruditzen zaigu eta gainerako talde parlamentario guztiei ere bai. Horregatik, erabaki genuen aurrekoan, nolabait zirriborro hori alde batera utzi, ponentzia bat sortu eta zerotik gai honekin eztabaidatzen, hausnartzen eta albaldin bada adosten saiatzea. Bestalde batetik ere bai, praktika ongisa iruditzen zait asistentzien kontrol sistema beste modu batera landu zuela lehendakariak eta kasu horretan modu egokian gainera.
parlamentuko mailan zenbait denbora luzez aztertu eta eztabaidatu dugu, eta asistentziaen kontrol sistema hori behin adostuta, hori plazaratu zen, hori argitara eman zen nolabait, eta iruditzen zait hor adostasuna oso errez bilatu zela. Kasu honetan, alderantziz hasi baldin bagara ere, egia da orain, ponentzia bat sortzeko denok ados gaudela, iruditzen zait parlamentuan ere, zintzotasunez, gardentasunari dagokionez adostasun zabala dagoela, eta espero dut, honen emaitza izatea, jokabideen kode egoki bat, Nafarroara egokitzen den kode egoki bat izatea emaitza. Gai libre aste honetan Europako hauteskundeak izatea aukeratu dut, eta honetan zertzelada batzuk botanen ituzke lehenik eta behin, gure taldetik hasita, EH Bildu eta orain Errepublikak aurkezte ginen aliantzari dagokionez, balorazio oso positiboa egiten dugu, helburu argi geneukan, orain Errepublikak aliantzan baitan 3 ordezkari mantentzea, eta lortu dugu, eta EH Bildu baitan, Fernando Barrena gure enbaxadora izatea Europan, eta hori ere lortu dugu, eta gaina Euskal Herrian lortutako bozkekin. Ez ditugu behar izan aliantzan elkarrekin goazen beste alderdien bozkak gure enbaxadorea Europara nolabait eraman ahal izateko. Nafarroari dagokionez 3. indarra gara, eta nabarmendu nahi nuke ere, 108 udalerritan irabazi ditugu hauteskundeak, udalerri dagokionez, udalerri gehienetan irabazi dugun indar politikoa gara, eta Euskal Autonomia Erkidegoan lehen indarra izan gara, beraz, helburuak guztiz beteta alde horretatik, eta oso balorazio positiboa. Egia da ere, Europar Parlamentuak erakusten duen argazkia kezkagarria dela, ultraeskuina asko mobilizatu da, eta iruditzen zaigu hori ere badela, Europar hauteskundeak ikusten ditugulako askotan oso hotz, arrotz, eta urrun, ezta? Eta horretaz aprobetxatu da nolabait ultraeskuina eta horregatik orain dauka honelako ordezkaritza. Beti esan izan dugu, ezin diogula uko egin inolako espazioetan borrokatzeari eta saiatzeari, guk betetzen ez dugun espazioa beste batzu beteko dituztelako. Eta Europar Batasunean gauza oso garrantzitsuak erabakitzen dira, hemen eta egunero eragina duten gauzak erabakitzen dira, eta horregatik iruditu zaigu oso garrantzitsua zela, honetan ere parte hartzea, saiatzea, eta alde horretatik, segituko dugu Euskal Herrian, Nafarroan, Europan eta espazio guztietan ezkerretik eta soberanismotik beste realitate bat sortzen eta eraikitzen. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.